ez daukat ez. Vale. Esango dut zerbait, bueno, hau proba da, Badakizue, hau zuzeneko gauza dira, eta baliabideak, pues, direnak dira. Erauzpenak sentitzen ditugu, fuera mikro.
Bueno, kaixo denoi. Kaixo denoi. Atxaleon. Arratsaldean. Bueno, iritsi da azkenean Aitona Amonen festa ospatzeko eguna, ezta? Eta, bueno, hementxe dauzkagu gonbidatu batzuk, pixkat egun hau komentatu, gogoratu, eta adierazi diezaguten, ze bizipen eta izan dituzten, egun hau ospatzeako garaian, bai? Eta, bueno, Iban noski hemen guri laguntzen, eta gonbidaturen bati homenaje txiki bat egiten duen kamisetarekin. Hori buruz hitz egingo dugu aurrerago. Bueno, ez dakit, saioa bera? Kaixo saioa? Atxaleon. Ze oroitzamen azkatzuzuk egun honekin, konte guzu pixkatxo bat. Oso onak, gaur goizen komentatzen una, ez? Guretzako oso egun berezia dela. Azkenen ilusio pila batekin prestatzen duna, eta gutxako ere garrantzitsua, ez? Ikusten dugu, dakigu, Aitona Amonak omengatik egiten duten guztia, azkenen bai eskertzeko unetxo bat hartzea behintzat, ilusio jokin prestatzen duguna. Eta oso politia dana, azkenen paiazoak, bertsoak, dena oso politia, esan oso politia. Eta horre egoten diren, esan dizu paiazoak eta bertsoak eta ze etortzen dira profesionalak etortzen dira, edo ze enpresa egiten dizu, horretarako? Bai, galetu jozu esan marreia, berze kontatzen zuen, horri buruz, jako zondo dakita, Bai, profesionalak ez. Ez, azkenen guri, nire kasuna adibidez, proposatu ziguten, ez, aukera hori gainberri eguteko, paiazo nahitea. Eta, bueno, beti, holako salsatzen da, beti animatzen gara, ez? Eta orduan, hortxoko ginean, esaiatzea, gogatzen naiz, hasieran Ikerrekin junginela pixkat ikasteko, Iker Galartzakin. Bai, azkenen, bea bai dala profesionala. Eta, ondo erakutsi zigun, ez? Eta, bueno, azkenen, trukillo batzuk eta gero gogatzen naiz, baita ere ginela, gu baino helduagok zian beste ikasle batzukin, aurreko urtetan aitu zianak, eta behek pixkat esplikatu ziguten nola egin zuten behaiek, ze strukturakin, magia zeukatela, truko bat, gero txantxa bat igual tartakin, ezak zer, eta azkenen hortikan junginen ideak hartzen, eta beti saiatzen berrikuntza izaten, ez? Porque umek, seguru nahi egiten aktuazioa nola zen, baina igual bat emate bai, eta, antzeuden Aitona Amonak, edo irakasleek, eta, pixkat aldatzeko, ez? Baina bai, azkenen, gure saltxan. Ondo. Eta... Jokin gauza bat, aztu baino leno. Bai. Goizen astu zaite esatea, urtebetetzen kontukin. Bai. Irune mokoroa eta Beñat Carretero. Zorionak, egun politia izan. Hori da. Zorionak denoi. Goizen hainbeste gauzakin azkenen aztu. Ez da zaila, ez gauzak pasatzea. Ondo. Eta, bueno, Iban, konta egozu pixka bat. Zer da kamiseta hori? Eta ratxaldean. Daukar lagun bat, musikatade baten jotzen duena. Ez zute ez dagoen zutagarriko kamiseta badauka jantzita bain. Ibanen azpian dagoena, hori da. Hortxe gabiltza, behaien lehenengo diska grabatzen, eta arroba basati taldea Instagramer jarraitu, eta behaien berri izango zute. Bai. Nik esan behar dizuet, eskolan montatzen ditugu txiringito guztitan, uste daula bakarra ez da izena inoiz egon, eta da Aitona Amonen festa. Ni umean nintzanen, oaindikan etzaniten, diak batzen naiz, Mariani baino 3 urte gaztegoa da. Eta bai gogoratzen detera, nula nire Aitona Amona juntzian, Maria ospatzezula festataztak ize, eta area baino nahi ez tokatu umetan. Eta gero, paiason gauza hauekin eta, nahi ez da tokatu ez dara hortan parte hartzea, eta da zerbait beti entzun dizuet, ez? Kasuntan lagun batzei jure nahi bezala, irakaslea itzen polikia da, baina beti daukat gauza hori unin bardetela. Asik, urrengo urten bazpare... Hoiz esan damezun, urrengo urten gombidatuta. Urrengo urtean berriro etxen gaude eta bazpare, urrengo aljugo naiz, eta... Ez, mesedez, ez. Bai, gaina urrengo urten ezberreina izangoa, zeia berako eskolan. Zeia hori lehen ogoitzen kontatutenat. Gorakoa ia bukatu da,
eta baina etapa berria zen beran, osea, que urrengo urtekoa esklusibitatea eukiko zu. Lehenengoa. Bai, estrenoa izango da, bai. Estrenoa. Ondo. Ba, bueno, guk eskatu diegu, familiei, ikasleei, aitona amonentzako zerbait egitea, eta jaso ditugu irudi argazki pilo bat, eta bera mila esker, mila dituzuen material guztien gatikan, eta bueno, ba, guk asmoa daukagu, hori erakustea, guztion erakusgarri izan da dila, eta bueno, ba, gure aitona amonak omen du, eta poia bidaltzeko, ez da, ze goera honetan, ba, igual, bai izan da, desente sufritu duen taldea, ez? Azkenean bakarrik egon dira, eta... Bai, urtengoa berezia. Bai. Alde hortatik bai, beraiei tokatu zai okerrena. Bai. Baina, bueno, Juan Lugo esaten zuen goizean, oain ja pixka bat, ja, umeekin da goteko aukera, ez dakiz zer, da, bueno, berriz ere baten du, behintzat, alaitasuna emateko eta jarrotzeko aukera daukatela, bere miloekin, eta... Ea, dena aurrera di joan, eta berriz elkartze ditut, normal, inolako maskara eta tarterik gabe. Bueno, besterik gabe, bideo botako dugu, eta, ea, zuen gustukoa den.
Bueno, ikusi dugu, familiek bidalitako irudi politak, eta ikusten da, zema maite ditugun gure itona honak, ez da? Bai, mila esker benetan, superpolitak. Atxona eta mona dena, kontentu ongo ya, vamos. Bai. Aurten, bueno, payaso ikuskitzunik ez da bango, bat, payaso bat badago gure artean haintxe bertan, baina, bueno, ez dakit bain, gogoa izango duen. Gaur ez dute laneako deitu, osake, gaur. Zatazitzen peluka eta sudurra, hartu eta saltzea, Ez okurritu. Ez zait okurritu. Beste bateako igual. Bai, izango da aukera, aurrerago ere holako ekitaldiak izateko, eta zuk esan duzu, egon zinala, Samar, Julen, egon zinala, nolait, ikasten, bai, ikerrengatikan eta bai beste ikaslengatikan, baina zu ere izan zea irakasle nola baitez? Urrengo generazioei erakusten eta... Bai, azkenen, gu jaso genuen berdina, guk urrengoi, ez? Uste izan zela gu baino 2 urte gaztegokoi, eta berdina, intentzio horrekin berriz ere, 2 urtetan edo iteko behaiek, bueno, uste ziela 2 eta 3 urte gutxiokok. Ze gu ginen baitare, Imanol Dani ginen urte igualekok, eta Ainoa eta Ander bat gutxigo. Eta gero uste ziela 2 eta 3 gutxigo. Eta baita ere, historia horrekin ez, saiatzeko baita ere 2 urtetan edola mantentzea berriz payaso berdinak, eta gero behaiek urrengo erakutsi, eta azkenen hola. Nik uste ez dakit Ikerrekin egontzian edo ez, gukin bai egontzan Iker Galarza, behaiekin ez dakit. Baina bai daukatela rekordoa hoi zuk esan zuna irakasle bezala, entre comillas, ez? Behaiei, berdina, azkenen, erakutsi gutxi gora beraz strukturak egiten genuen antzerkia, zenbateko iraupena, magia zehola, troko hau ite genuen, edo beste hau, txantxa hau, bueno, pixkat. Behaiek bai jakiteko nundik noa itea zeukaten, ez? Hoi da, bai. Eta gaina da gauza bat unbaitia gustatzaina, pailasona da, bat ematola bildurtu itxana, baina orokorren, baina igual txikien, eta hola, azkenan, baina izate asko hasierako reakzioa, momentua, bildurra daukatenen hasieran ikustu zaiko pintatuta eta ezakizeta. Hola gelditzen dira ikaratuta, baina gero juteztea eta esaten zu, kaixo, zeo guz, ezakit. Batzu bintzat aldatzea txipa, esaten dute, zein da hau? Eta parte hartzeuela, asoziaten, ikusi aldezu dolako gauzak esaten galdetak izan dela. Handik, eta nugu zen buiaka. Zortik ez, beste aldetik, eta... azkenen... Momentu horrela partana, pon, Bai, ikusten zaien denai, parrez. Bai, esan, momentu politia dira, bai behientzako eta bai, azkenen, jendea pentsatzeu lana dala, baina nik uste, jutu ginen guztik guztua egiten genuen zerbait zala, eta gutzakore gauza hona zen, aberasgarria ikustezu ume pila batan, parrez, ondoa ideala pasatzen da, azkenen, hoi gauza oso politia da. Bai. Eta dena, haituen amorentzako, azkenen zenbat lan egiten duten, ezta, guk ere saioa eta familia bakagu, nik bai, eta zenbat laguntzen diguten, bai. Nik hau behitzatu ginamunak dauzkat. Osea, bai, eskerrak. Zenbat apurutik atatzi guten eta zenbat laguntzen emate guten. Oso, ondo. Bueno, saiotxoa mentxotziko dugu. Animo, guztiei, batez ere atxona monei gaur. Eta, bueno, ea egoera blaster bukatzen den, eta berriz ere beste errekide festa baten, atxonanen festa, behar den bezala, ospatzen dugun payasokin, trikitilarekin, eta bertsolarekin. Oixe, eta ez azteko mundiala dira. Noski baiet. Apuntatu nari zen aurren urteako. Lasai, ez dator inoiz gaizki beste esku bat edo, beste buru bat. Ondo. Zaitaztuko, lasai. Primeran. Ondo. Bueno, gogoratu, bihar osteguna, ez dakit nuiz bizina izen, bihar osteguna da, ez da? Bai. Bihar osteguna, gosaria martan,
eta, bueno, Iruterritan Ipuña, eta arratsaldean talent show. Talent show izango dara espetakularra, osea, daukagu denetari daukagu. Musikaria noski baietz, baina eske gero denetik dago. Osea, ikusiko zu, ikusi beharreko data. Ea, seinalea eta ondo da bilen, ea, kasu iten digun teknologiak, guna jaina, eta ea ikuste dituzuen behar da bezala. Konforme? Osando. Bueno, ba, bie arte. Venga, Venga, chicos. agur. Agur. Aio.